2009ko Gabonetan, Euskal Herriko Kirolariok Elkarteak Donostiako Anoeta Belodromoan Kirol Harria Herria izeneko jaialdia antolatu zuten. Jaialdi horretan, amaiera eman zitzaien ordura arte egindako hainbat biltzarri. Bertan, aldarrikapena eta kirola uztartu zirelarik. Jaialdi hartan, 7.000 pertsona inguru bildu ziren, eta hainbat modalitateko euskal kirolarien 2.000 atxikimendu baino gehiago lortu ziren. Ekitaldiaren amaieran manifestu bat irakurri zen. Manifestu horretan, Euskal Herri osoko kirol egitura propioaren inguruan zegoen demanda sozialari erantzungo zion antolaketa egitura bat sortu beharra eta kirol guztietan nazioarteko ordezkaritza lortu beharra azpimarratu zen. Horrela, Euskal kirolariengandik sortu zen Euskal Herria kirola. Jaialdi horretan adierazitako konpromisotik sortutako erakundea. Helburua Kirol Kontseilu Nagusia sortzea eta Euskal Herri kirolaren zeregina horretan horren erremuina izatea. Zertarako? Daukagun egoera administratiboa kontutan hartuta, Euskal Herri osoko kirol egitura propio bat sortzea, eta horretarako ze abiapuntu hartu? Euskal Herriko txapeldunaren figura sortu, Euskal Herriko txapelketa, kopak, ligak, topaketak edozein kiroletan kirolez kirol hautatutakoak, eta aurrera begira nazioartekotasunaren bidea zabaltzea. Horrek izango lirateke Euskal Herriak jorratuko lituzken puntuak helburu horien xede hartuta. Orain artean egindako bidean, aipagarrien esango nuke lehenengoa antolatu genduna. Euskal Herriko emakumeen futbol kopa, ja 3. ediziora joango dela aurten, eta zelako gustora gelditu zen jendia eta ze ondo aritu ginen horretan, aipagarria da. Baina horrekin batera baita ere esatea, baita ere emakumezkoen selekzioa Eslovakiaren kontrako partido ere antolatu gendula, eta oso emaitza positiboakin, eta gero baita ere paituko nuke oso indartsu izan zalako, rugby kopa antolatu gendula Biron Baione eta Biarritz Olinpiken artean. Kirol txikietan, baina baita ere guretzako oso garrantzitsua direnak, babesle gisa aritu gera, mendidu atroieko zirkuitoetan, triatloi Euskal Herriko txapelketan, eta baita ere antolatzaile gisa 2. urtez Kantabri Surf Liga, surf liga bat dela. Eta badakago pentsatuta aurrerantzean, eta aurten ere egiten ari gera urteko plana, beste kirol berri batzu sartzeko, eta irekita gaude hainbat iradokizun edo kontuetara. Etorkizunei begira, batez ere itxi digun urteko planari bidea ematea, aurreko kontuekin jarraitzea eta beste berri batzuk ere sartu, alba da. Baina aurten garrantzitsuena ikusten dugu gure kirolarien kongreso osatzea. Eta horren antolaketan Euskal Herri kirolaren perfila edo matriza agertzea. Alde batetik egongo litzateke ordezkaritza politiko bat nun gure kongresoan ere etorreko lirateke kontuk esatea eta euren kirol politika zein den agertzea. Gu beste aldetik gure kirolaren artean ze estrategia ditugun kontatuko genituzke eta nola ala adostu ingo genduke estrategia hori egitearen bidea, zen gure helburua da eginaren eginez gauzak lortzea, ez eskatzearen bidea. Eta azkenik baitare nola antolatu gure fundazioa eta nola egin bazkidetza eta kirolzale eta kirolari txartelak aurrera egiteko. Azken finean, aurtengo helburuen artean da Euskal Herri kirolaren antolamendua edo antolakuntza erakunde bera indartzea. Gure kirol egituran, hainbat delegazioa sortuta daude kirol bakoitzean eta beste hainbeste falta dira. Kasu honetan, gure etxean, kirolari guztion etxea, Euskal Herri kirola hori hortarako sortua dago, kolore guztietako jendea hemen sartuta baita, eskatuko luke itare kirol munduan dabilen jendeari, bere iradokizuna betet botatzea eta segun ze proposamen eta kirol bakoitzaren berezitasunak kontutan hartuta, antolatuko genituzke eurek delegazioak eta gure artean adostutako antolamenduak. Eta hori da Euskal Herria kirolaren bidea, horretan jardutea eta gauzak antolatzea.